Iepala, udara, giro eharra, mendilla, itxasua, alegia, natura. Eta honekin batea sego gozartze zaizkiten, oilasko eder bat jateko. Eta oilaskoarekin batera, garagardo eta entxalada eder bat. Bagaur, Narciso Arriaga izango da gurekin, maisua dela, oilaskoak erretzen, Bugatti erretegiko jabea. Bai, adi lagunak. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Narciso Arriaga jauna, ongi etorri, zer moduz? Ondo. Erretegi utziko guan zutan, ez da, jende aukiko tope, guain udapartian. Oantxe, diu gara ja, lan itxeko ere. Bai, ez da, eta eman inber, ez da? Hortxe besteik. Eta ze harra, ze ikatzona erabiltzeken, artiak indindakua, eta sekulako jaskoak erretitu bertan, ez da, arrakasta handikuak. Bai, jauna, holaxe, bai. Erreportaren erakutsi guan bezala, hor baititu, bai, baserriko jaskua, eta kio pare bat jasku mota zerbitzituk, ez da? Ziken dio, edo lumagorri oiaskua, Vale. edo bestela, bueno, pues granjako oiasko txurilla. Vale. Eta, ze, gagia zan, ni lumagorriko salia nau, baina batutan jendia emateo lumagorri eta zapore gehiagi dakala, eta jendia xamurro nahi izateko gaur egun, ez da? Bueno, atzenian jendia oitzen danian produktu bat jatea, ba, askotan galdu ikendik zer dan benetazko produktua. Oitu danian oiasko txurilla jaten, gero, ba, lumagorria edo baserriko oiaskoa jaten dunean, ba, iruditzen zailo. Bai, zarra da, hola, heldu da, hola. Baina ikasi jaten hoi, indar gehiago emateu, zapore gehiago, eta gaina koska hobetu ditea gaina, ez da? Dudik ez. Danentzako gobia. Ba, Narciso, gaur ez dugu jasko erreta ingo parrilean, egalak ingo ditugu, tempurati pasata, tomate beresi bat, eta piper batzu launtzeko. Ondo? Zarra, itxuro nozaukak. Adi lagunak asko ikasiko deuta gaur. Bueno, lagunak eta Narciso, garatuko izun nundin nue bilgo gehan errezetakin, bale? Bueno, egalak ingo ditugu, puntxak enduko jau, bitan zatituko ditugu, botako jau piperra eta gatza pixkat, eta gero ingo deuna da hemen tempura prestatu. Tempura prestatuko deu, irinakin, hartu irinakin, soja saltza, ardo txurila eta arrautza. Horrekin tempura bat ingo deu, eta bertatik pasatuko ditugu oilaskuak, eta prejitu ingo deu. Baita ere ingo ditugu patatak. Patata ingo deuna da, fin-fina moztuko ditugu txipa batzuk bezala, baita ere tempuratik pasako ditugu, eta prejitu ingo deu. Hoi izango agorko plateran oinarria, baina lagungarri ingo deu tomate hau. Eta tomate honekin ingo deuna da, baratzuri pare bat ale, gorrituko ditugu sartaian, gio bertara botako dugu tomatia raiauta, murrizten utziko dugu, eta murriztuta da honian botako dugu espeletako piperra. Eta gero, tomate honei beste sartai batian aparte ingo deuna da, ondo gorritu tipula gorrilla, baita ere ingo deuna da tostatu almendrak, eta behin hau birrintzen deunian, eta fin-fina usten deunian, tipula eta armendolak botako xio bertara. Eta hori izangoa tomatia lagungarri gure oilaskoantzako. Eta ingo ditugu pipertxo hauek, prejitu eta ondon jarri, gatza lorillakin. Ados? Eleante. Bueno, laguntzeko, ni hasiko naiz. Oilaskoa garbitzen da txukuntzen, zuk hasiko zea, hemendikan 3 ale zurituko ditugu, puxketakin, eta hasiko gea gorritzen. Ingo deuna da, hemendik boltxo bat hartu gero tomatia raiatzeko, eta hemen raia horia, oso ondo. Ba, esan dakoakin, ekin ingo dio, bale? Venga. Bueno, kontatu iguk, erretegia, Bugatti izeneik, ez da? Bai, Bugatti erretegia, hau zubietan dago, ez da? Zubietan zeok. Nun dago zehazki, kontatu iguk? Ba, hau zeok Donostiko hipodromoen onduan. Bai. Eta, bueno, Zubieta herri bertan etzeok, kanpokaldea. Baina, hortxe nazional baten onduan. Dos. Eta, bueno, ze leku eharrakak, ze paraje, zenbat gune dazkak bertan, umek edoteko, kanpuan, barruan, larretan, kontatu igu pixkat. Bai, bueno, toki ere handi badek, lehen zalditegi bat izan dutako badek, eta, bueno, pues, hor tzaukau,
lehen aldiz jendia ibiltzen zan tokia, umia jolasteko, txiki park batekin, beste 3 jangela ezberdin, bat zarata gehiokoa, beste bat txikilloa maitikikin, kanpuan terraza handi bat, saiatzen denen guztu egiten. Ona, zenba denbora zuazte bertan ja? Aurten, oantxe ingo eskiu, datorren hastian, ingo eskiu 7 urte. 7 urte? Zoze berezi ospatu berraldezu edo lana egin dain. Lana jarraiten. Inginin, 5 urtekin inginin, da bai, 10garren guai, itxoin gozu. Itxoin gozu, urtero ezin da, festa ondila egin da, Ados. Bueno, eta nola hasi zinean historio honekin? Nola izan zan zure lehendabiziko urratzak horren erretegia, nola iritsi zinean bertara? Bueno, lokala hor nitxaukan, haundila, eta, zerbait egin inbier, eta, faltan botatze ginen gara jartan, guk ezautu ginen, merendero haiek juten ginenak, kostila pixka jatea, edo pixka tola informalak. Eta, pentsatu ginen nola egin. Jatetxen bat, fast food tankerakoa, baina bertako produktuakin, hemengo produktuakin, eta produktu ona eta sanuakin. Eta, hoi sortu ban. Eta zeuan leno hori eraikuntza hori leno zer ditezan bertan, galantaek eraikuntza. Zalditegi bat. Bai. Neronek eramaten dit zalditegi bat urte askoan eramandetena, bai. Eta orduan aldaketa etorri guan, zalditegia bertan bera geratu zan, o zalditegi ikan ez dagoen hor bueltan edo? Ez, etzeok. Aldatu ginen eta hartu ginen beste bide bat. Eta, oain hortan, oia asko erretzen. Oia asko erretzen, gero, esan deun bezala, hor bertan, nolatan hasi zinan, eta, hauekin nizkiagola, Juliana nola, normal moztu, eta horrea botako xia pixka gorritzeko, geho tomatiak inaziko geha. Nolatan hastu zenun teknika hori, zatugu hemen, baserritan da beti oia asko alabian erreda, ez da, tradizionalen alabian erretziagoan, baina hor apostu indek parrilan erretzeko. Eta, nondik atea dituan teknika horiek, zure etxian jaoituta zenuten parrilan erretzia, edo... Ez, lotune eginin pixka bat baitare, hemen tradizio handia zeok, sagarrotegiakin, parrilakin, eta, Euskal Herrin brasakin bazauka, lotura pixka bat. Eta, zautze egin izkin, oleskotegiak nun oleskua gasan da erretzen duten. Baina, nola... brasa horrekin lotuna egin duen pixka bat, gero, ikusi ginen Portugalen bazeola lotura hori egin. Bai, iten zuela oleskua, brasan, eta, produktu bat oso ona gehatzezala. Eta, handikan ekarri ginen pixka bat idea, eta horra, hasi ginen. Eta zeatikan artian ikatzakin, hori eire iksartueken zerbait izan dek? Bai. Hemen behitu, tomatia raiatuko jagoen bitartian, bale? Erditi moztu, hemendik pasatzen jute aiz, eta salak organikoa botatzen gogo baitu, bale? Oso, Bale. Nolatan esan duan, venga, nik artian ikatzakin ningoit. Artian ikatzakin, oleskuak aragila dek pixka bat neutroa dek, etzauka kriston zaporia ere. Bale. Orduan, azkenian bilatzen ginen ikatzan bat aroma desente emango jona eta zerbait erantziko jona oleskuei. Eta, arte iketzakin iruditzen zaidak, bere ikutu gona emateziokela. Oso goxua gehatzen da. Nondikan ekartzen dek artian ikatzoi? Artian ikatzoi tortzen dek zerbait hemen Naparrotikan, oso gutxi, zertikan oso gutxi egiten dilek iketza hemen. Eta arte asko ez da, olakoren mozteko ez da. Eta Naparrotikan zerbait ekartzen dio, baina gehiena etortzen dek Mirandatikan edo. Vale, Mirandatikan, onda. Eta hor bertan, ze teknika, basekea parriare berezia da gakela, horre reporta egin zenun leku egunien esplikatu zenun pixka, baina garatu hemen jendiai. Bai, parrilladek bereziki hortako prestatu ba, eta berak zaukak ritmo bat konstantia ematen duna, bueltak ematen nahi dana, orduan, bereziki oleskuentzako egina, eta badakik, oleskua oso, azala oso sentsiblia dik. Erretze baldin bada, zeitun oso mikatza gelditzen dek, eta junbiardik, ritmo batian, nun ez dan erreko, baina pixka bat bere kolorioi, eta... Koloria eta asalak urruzkari gelditzia, eta zenba demoran erretzen dek, nik behitu, guk baserrin jendiak desente erretze goi askoa, gure aukeran gileki, eta nire aitadek
30 minutu alde batetik, 30 minutu eta kanpoa. Esatik nahi, askotan nahi izatik azala gune batzuk txuila gelditzia pixka, baino esateu, oilaskua ordu betetik gora askotan lehortzen astezakola. Eta beak nahi izatik bintzan bularrak eta iztarrak eta xamurrak egotia, baino askotan kontuatzen hau etxe askotan gehiegi erretzea la oilaskua. Bai, bueno, denetik zago, gu bazago jendia eskatzen duna asko egina, eskatzen duna gutxi egina. Osa, aukera dago eskatzeko, ez da? Bai, eskatzeko aukera zeok, eta jendiak eskatzen dik. Eskatzen dik gutxillo egina, o gehiago egina. Eta, bueno, saiatzea atxuk alde honanien eskatzen duena ematen. Beti ez di lortzen, baino, saiatzea atxuk. Bai, ni nauk adidez, ni guri inorreitza gustatzen oilasko erikita barruko odol txuri hori taragiak ordina egotia. Oilaskoa inda hon berdu. Baina, indetikan lehortzeare, ez asko gelditzen, eta guri gustatzen zaigu, nina hoiat odol txantxo bat ikusi, dana lehortu baino. Bai. Gero, parrillan, egitea dek kontu zibili berdek, zetik anura asko galtzen dik, eta lehortzeko arriskua. Igual labia baina erreko ekorrez, da? Bai. Karo. Eta guk ikatz brasa ona dakaunean, oilaskua irikita egiten diu, eta ordu erdi baten... En libro esatean bezala irikita, bale? Ordu erdi baten inatzeko. Ordu erdi baten, Bez, ikusi aldezue. Zen izango zuen oilaskua ordu erdi baten, eta zen bateko, ordula ordena eta ordula ordena ia. Bueltaka gelditu gabe. Bai. Buah, erre hon berdiko horrek, ordu erdi baten, tita. Bueno, eta ze gauza gehiago eskaintzen dituzue bertan, bakit oilaskua oinarria dela, baina beste gauza asko bertan eskaintzen dituzue. Bai, saiatzea etxuk dena, etxuk, jatetxe ez, dek berezia, hoxe oilaskoekin bakarrikan lan iten deula, orduan produktu asko ez dizkiu lantzen, baina lantzen ditun guztik, saiatzea etxuk ingurukoak izaten. Vale. Eta hasi ogitikan, bertan egiten duen obradore txiki baten ogila, kafia, bertan zehatzen duen, egotzen duen eta txikitzen duen kafia, letxuk, aginan sortzen dian letxuk, tomatiare zubietatikan eta aginatikan ekartzen diogu, orduan. Oideko, gauza ona, bai hausuantzako eta bai bertakutean antzako jateko, Bai. Hombre, urte guztin etzeo, bazekeu tomatia ez da hola urte guztin emengoa. Baina adibidez, zein da entrantei garrantzitsuna horrela, jute jendia eta beti oilaskoa entxaladakin ondosiak, patatakin nola ez, baina piperrak, gero pentsatzea gauza gehiago dituzula bai. Bai, zauzkau, sarreretan zauzkau, atatzen dizkiu, kroketak eta frituak atatzen dizkio, ensaladak bazauzkau, urdai azpikua, txorixua, txorixua sahardo eran egin da, eta sarrera batzuk bazeudek, eta gero, oilaskua, eta oilaskuaz gain, zeo gehiago eskaintzen dezu bigarrengoz, oilaskua platera. Oilaskua patatakin. Ze ona. Bueno, hemen, bota jotena da, gatza pixkat, piperra utza bai botako jau, vale, pizkatxo bat, dio nola espeletako piperrak eta dana zapore emango jo tomatea ere bai, gehiagi ez dio botako. Eta hemen, hasi dianian ja baratzuiak dantzan, hemen tipula dakaoiak gorritzen, ingo diona da, beitu tomatia bertara bota, baratzurira, eta hemen izan duen bezala utziko dugu ur guztiak murriztia, dana kontzentratzia, eta gero bai botako jo ja espeletako piperra, eta tipula aparte. Bueno, eta hau martxan jarri deunez, ingo deu, zautzea jungo geha, nekasari batena, ikusiko zue zeleku eharra, Mikel, netxea barazkiak hartzizkitena, eta gaurkoan patatak erakutziko izkigu. Oazen bertara. Eguerdi hon, Joseba, Mikel naiz, ja ezagutze geha, platuan egon naiz baita, hemen gaude berriz Gurmendi baserrian, zarautzen, lurreko bizia proiektuan, eta gaurkoan erakutziko izkizue nire patatak. Bueno, hemen gaude, gure patata zailean, ikuste zuen bezala kolore desberdinak ate, bi varietate desberdin dira. Alde batetik eukiko dugu miren varietatea, dala varietate nahiko goiztiarra, eta beste aldetik agria. Variedade ezagunena izango da, edo jendeak gehiena ezagutze duna. Dena egun igualean landatu zen, eta ikusten da ben bezala, miren hau, kolore horila hartzen nahi dan bezala ateratzeko garaian dago, eta honei handikan pixka bat falta zaio. Ia hasiko gea patata batzuk ateratzen ikusten nola dauden. Lehenengo landara kentze dugu kanpora dena, eta lurra utziko dugu biztan, ja patata batzuk azaltze dira hor,
Lurran prestaketan, simorresente eskatze dute, eta lur soltea gustatzen zaio patatai azkenean lurrazpilan hastedan tuberkulo bada, ikuste zuen bezala. Varietaten desberdintasuna baita da, jasotzeko garaian ez dira hainonak, nahiko errez usteltze dira. Orduan, hasiera batean miren saltzen hasiko ginake, eta gero agriak dakan gauza ona da, jasotzeko oso patata ona da. Guk ganbaran uste ditugu lehortzen, urte guztia aguantatu dezake, eta miren hau pixka delikatu da. Patata ereiteko momentuan, gehien erabiltzean metodua da, ingo genuke patata aukeraketa bat, varietatea ondo mantendu alizateko, eta horren urtean patata bea lurperatuko genuke, eta hortik ateako zen landare berria. Ere egiten deun patata batetik landare bat hasiko litzake, eta lurrazpilan lurra gozo baldin badao, eta tokia bilatze bau, patata pilo bat sortuko liake. Beste modu bat dao, azitik dana, loria emateun momentuan batzutan ateratzen dituzte tomate moduko hauek, fruitu hauek, eta hau moste baldin badeu, hemen erritikan, azalduko dira azitxo batzuk, hazi hortatik baita reproduzitu aldaike. Belarran kudeak eta gehien bat ite dugu nola ekologikoan iten deun, eta herbizidaik eta hori ezin deun erabili, normalian metodo gehien erabiltzeana da, patata ereitean momentuan tontortuta ustia. Landaria hasten nahi dan momentuan, euria gustatzen zaio eta ura gustatzen zaio, baina gero ja patata tamaina hartzen nahi dan momentuan, euri gehiegi ez da ona. Horregatik tontortze du baita, putzu horiek ez egiteko eta patata ez dadin usteldu. Jaterako orduan niretzako, patata guztiak balio edeneako, azkenean gustua gaude, bai prejitzeko, egosteko gustu desberdina gaude, baina nik gehiago desberdintasuna emateot garaian. Patata bildu berria dan garaian, nik patata hau rekomendauko nizun, baina gero, hilabete batzuk pasadianean eta ganbaran jasota hilabete batzuk egon momentuan, agria hobeto kontserbatzea dalako. Patatak dakate hidrato asko, horrek esan nahi du energia pilo bat emango igula, eta beste aldetik potasio asko daka baita, eta gorputz guztiak ondo funtzionatzeko oso darrezkoa da. Aparte, vitamina asko dazka baita. Zauzko merkatuan gaude, ja urte pilo bat guaz hor saltzen, eta patata guri emate egun aukera da, negu guztian zehar dakaun produktu bada, eta oso ondo saltzea. Bueno, espero dut gustatu izana, patata nolako izte ditugun, eta ni hemen gelditzen naiz, nahiko lamaga eta uden ateatzeko, eskerrik asko zuen bisitagatikan, lurreko bizian partez, eta animatu Zarauzko merkatura etortzea. Ai, ama, Mikel, ijartziokik maitasuna gure lurrai, Ze mutil fina, patata hoien ijandakoa naiz, gaina behar gartizki saskiak etxea, eta danetik itegue, ekologikuan, eta fundamentuakin. Hala, bihardi, jarraitu urte askoan Googleako jakik eukitzeko. Bezarka handi ba lagun. Bueno, eta gurean jarraituko dut. Bea esan du mesela, merkatuti pasa, merkatuti pasa, ane oteia eta ekoizle guztik, eta azkenian hor etortitu gure vitaminak, ez da? Oidek. Dudi gabe. Bueno, hemen txe, tomatian murrizten dakau, tipulare itxura harra hartzen nahi da, oliasko kordazkau, ni tempurakin jungo naiz, Narciso, eta zu jungo zea chips hartzuk prestatzen. Hau prestatzeko, jarriko izut hemen, platertxo bat, eta halko genuen mandolina batekin moztu, baina hemen mandolina ez dakaunez, ingo esuna da, aurrenengo kapak enduko jo basala izango balako, eta gero hola jungo zea egiten denak, bale? Hiru patatako lautziko ditugu, eta esan dugu mesela, gero tempurati pasa, eta prejetu ingo ditugu. Eta ni, tempura prestatzen jungo naiz. Tempura berezi ingo deu. Normalien bakizu nola beti irina eta garagarduak initean, gaur egun nola badaudene bai tempurako irin bereziak, eta gaur ingo deuna da, harto irinakin, gari irinakin, eta arrautza sartuko jo. Arrautza, soja eta ardua. Berezia gelditzea eta oso goxua, ikusiko zue. Bueno, eta aldi berien mingaina ematen jarraitu bertzio. Venga. Ados, venga. Bueno, kontatu iguke bai izena Bugatti. Nundik anzetorrek izena Bugatti erreti? Nolatan jarri? Bugatti guk nahi zonatzen zea de kotxe, de buga, no? Oidek, hortik antzetorrek. Hortik antzetorrek? Bai. Nundik antzazki? Mila bederatziun da amarretikan hogeita bederatzi arte. Bai.
Lasarten, iteituan kotxekarrerak. Bai, Bai, hor zirkuito bat zitxon, itentzuna Lasarte, Andoain, Urnieta, Hernani, eta bueltan ikesien hor. Horretik anzio gaur hainbesteko xarma, kotxekin da, bestiakin da, beti Lasarteko eta beti izan ditu nahituko gasolineruak, ez da? Horantxe izan du gaina ez denbora asko, izan du dela 100 urte, ospatu dutena azkeneko karrera intzala, edo eta kotxe klasikoak eta ibili dituko hor Lasarte bueltan. Eta nunbait, etxe hortan, sartze omen dituan Bugatti markako kotxiek. Eta hortikan gelditu dek, betitik ezautu dilek Bugattikin, eta hala jarraitzen du. Ona, orduan izena hortzitxekan ja bere lekuak izenakin zitxon, orduan, Eta ipikare bai Bugatti izena zu? Bugatti izena zu. Bale. Ona. Eta zu karrere horietan, ez dakit, zure aitona monako, zu bertako altzea lehenetikan, noiz dikan? Ez, bale. Igual esaten aitona kotxe karreretan ibiltzen guan, olakon bat, edo, ez, bale. Nungo haizi egua. Ez zagau, nitzu bietekoanak, bai, hanbertakua, baino ez hori geostikan hartutako zea batek, etxiarek. Bueno, eta bertan, esan duen bezala leheno gune desberdina azkazula, esan dezu 3 komedore, zertan desberdintzen da komedore bestetikan, edo... Bueno, zaukau eremu bat, nun dauden umentzako txikipark bat eta aterpe handila, 600 metroko aterpe bat, egualdi txarra da honian umiak eta ibiltzeko. 600 metro, arra aterpi ahi. Eta arek zaukak kanpora beste patillo itxi bat, beste 1000 metrokoa, bi frontoi txiki, oesteko etxe batzuk bezala inda, umiak jolasten ibiltzeko, gurasoak lasai dauden bitartian. Ona, eta horre, azte egun pasajun berren, ezin da lotan geldituta dana, ose, Bakarren bat junte pijama jantzita, Ze ona, ze gauza erra, leku batea jun, garrantzitsu egume kondo ibiltzeko, aita belasa jotia, Dudik ez. Ze ona. Eta, adibidez hor indituken parkiak, bestiak, gune horietan, zerta jolazteu jendia gainena? Frontoian adibidez hor jendia o pelota bat daude, o eraman inbiar da pelota, horraketa eman behar da, o nola ziok asuntua? Bueno, normalian jendia berak ematen dizkik bai pelotak eta frontoi txikilloetan jolazteko, guk bazauzkau pinponeko mailak doa indianak ibiltzeko, bazaukau toka bat jolazteko, eta, bueno, saiatze gaituk, gurasuak ere pixka bat egumiegin jolazteko aukera eukitzia, gauz horietan. Ni pikau iten hau, nire gusten irabazten ez da umiai, Eta zezan bernian, orduan bono bat hartzia hor baskaldu eta faldu, ose hola, Asko gatzituk, Asko gatzaldia. Igualdi txarra da honian eta egile esan familia asko umeekin da gelditzen dituk, aterpe egunia daukatelako, toki hona daukatelako, eta gelditzen dituk hortxe. Bazkaltza etorri eta falduta jun. Da, venga. Ona. Bueno, eta bertan, zein dek ordutek ja? Noiz zabaltzen dek, sasoiak ere bai nola itein dituk, nola kudeatzen dek hoi? Guk iten diu, urte guztia, ostirala, larun bat eta igande lan iten diu. Vale. Eta orain, uztaila eta agustun, erazten zeu aste artetikan ostegunea, bakarrik arratzaldez. Atzaldeko 6-etikan. Osa, aste azken ostegun arratzaldez, eta bestia asteguna... Osteguna larun bat eta igande, igande gaua itxita. Ez, irikita. Igande gaua irikitare bai. Ze ona. Ondo. Bueno, eta bertan, hoi deken leku harrakin hor jende desente euki, berdezu talde harra izango zate, ez da? Bai, momentu hontan 18 laun nahi gaitu lanik. 18 laun, ama, eune batian abidez udako goen sasoi baten hola, zenbat oliasko erretzia eskak, zenbat jende pasatzen bertatikan? A ber, jendia pasako dek larun bat tope itedeun batian, mitzagit, baino guardin izango txuk 500 bat laun eta iluntzen beste lareun. 500 da lareun, ian mila, ama. Lehenoko boda hori bezala, eunero bat abestian atzetik. Oide, goi, ona. Bueno, hemen ikusi ezue, tempura hau gehatu berdu. Ez du gehatu berdu oso potolua, ez oso mia. Hau da testura. Vale, eta gero hemen, tomatia, ikusi ezue ja murriztu zaitela ia, ikusi ezue, hemen guain da momentua, zua geisteko eta batian usteko. Zeratikan, ura jute zaionian peatzen hastea. Orduan guain, behitu ze gorputza dakan, ja, tomate itxura daka, ingo deuna hau batian jarri, eta hemen tipula behitu ze itxura hartzen nahi dan,
Gio ingo deuna da, koipedanak endu honei, ondo iragatzi, berta bota tipula, armendolak tostatuko ditugu, eta berta botako ditugu. Eta, espeletako piperra, guantxi botako jot, fundamentu emateko. Venga, hemen botako jo piperra, esan bezala fundamentu emateko, dena ez nahikoa horrela, vale? Bueno, eta Narciso, hor bertan, jendia atzerritar asko jutek, bertako jendia jutek, Gehiena iparraldetik etortze zain jendia? Gehiena bertakua. Gehiena bertakua. Bai iparraldeko jendia zerbait etortzen dek. Katalanak eta madrileñuak eta hola? Ez, gutxillo. Gutxi, Bertakua. Gehiena bertakuak, bertako familiko, kuadrillak edo, bai, bertakua gehiena. Vale, Bai. eta hor askok errepikatu ingo pentsatzen dut, ezta? Asko, ezta? Gehienak. Bazaude bezeruak, astero etortzen dira. Astero, Astero. Jo, area ja, bai, gumia jungo ditu, lasai frontoian, gumia lasai utzi, behaiek lasai ibili, eta egunero astero jutituken horiek, zeitu bertakua, donostiarrak, bueno, ziren donostitean salto baten zaude hor, ezta? Bai, donostidek. Vale. Donostidek, berez donostidek. Bai, Bai, zubietadek donostiko baiara bat. Etortzea, ostiraletan adibidez, bazauzkau langileak, ostiralero etortzen dianak. Vale. Oike, bai, ostiralian, igual, goizez bakarrik lan iten duela, eta ja etortzen dituk, eta hor bukatzen ditek astia. Bukatin bazkaldo, eta astia hor bukatzen ditek. Bilera horiek, ez da? Onna. Bueno, eta eamateko italdezue, eamateko. Bai. Eraman iten dezu ere bai, edo ez? Ez diguk eramaten, Vale. bile etortzen dituk, Bai. baino eramateko egiten diu, eta orain pandemia ezkeroz, etxian erretzen duen aina oliasko eramateko egiten diu. Benetan, Bai. Ostras, eta ze egiten diokik prestatu zorro batian, oilaskua patata zer zeskatzen, kit bat dek, edo nola eskatzen, oilaskuan bila bakarrik etortze dituk, Etxian egiten duen guztia dena eramateko jartzen diu. Vale. Bai ensaladetatikan, bai frituak, entrantiak, oliaskua, bere patatakin, dena eramateko jartzen diu, beren enbasetan, ontzitan, Eta zezaten nahi, ahi zapatu egon baten 1000 emateituk bertan da beste 1000 emateko? 1000 pertsona, ez 1000 oliesko, Vale. Zan berni nahi ama. Vale. Orduan, 1000 pertsonantzako zenbat oliasko erreberditu? Lauentzako baino gehiago emateik? Iruntzako bat. Iruntzako bat. Gutxi gora bera. Guk kalkulatzen diu bintzako bat, baino media atzenian ikendekena dana. Bai, umeekin, besteekin, azkenian iruntzako oliasko bat emateik. Ados. Bueno, eta leheno esplikatu pixkat, baina oliaskoa ondo iteko gakua zeindek. Nik uste oliesko ondo iteko dela brasa ona eukitzia, bero asko bihardik olieskua eta mugimendua. Ez egostia hor, ezta? Hor errein bihardik, ezta? Eta oliesko ez dikildiko behar, oliesko muitun bihardik, eta espaldima da parrilla bueltaka di joana, askotan eman behar buelta. Ni horrin txitxian argentinar bate lagun batek, gaina elorritxako merenderuan, oliasko baten txitxian da, argentinarrak ikutu errazikatek, eta iteie, jarrek itezien limoia eta mantekillak inmejun jebata, oik esan dekena, vuelta, ra, venga, 5 minutuan, vuelta, ra, eta oliasko batola parrillan indakua, gero ere Frantzin etxe txiki badaka, aitak eta area nahiak indakuten askotan iten du parrillan oliasko, eta gauza eharraek, oliaskoa parrillan txekak ikutu berezi bat, gik esatekena gainea, txuleta eta gauza parrilla indako bezala gehatzen zaion ikutu parrilla hori hor azala, ni gaina azala amorratu gana jateko, eta azala hor ikutu horrekin parrilla nadek, eharra, historia. Bueno, oso ondo, hemen ia dana urreatuta dakao, txipsak gero hemendi pasata pregitzeko, oliaskuare bai, betu tipula zeitxura hartzen nahi da, tomatian murriztu zaigu, eta armendorrak xigortzen nahi da hemen. Bueno, eta zuk Narciso, baldakizu hau dan Gernikako piperra ala ze piper mota dan? Hemen padronezkoa da? Gernikakoa da? Ez da gerreixa izaten askotan, Ez da gerreixa izaten. Nik usteite Gernika dala piperra, nik izango nike baietz. Bueno, ikusiko, guain argituko zigutek, erreportai bat prestatu jo, ibilitu kalian galdetzen, eta ikusiko zue jendiak eaz ezaten. Guazen bertara eta hueltan argituko dugu, hau ezintzu dira. Hauen artean idoia zuretzat zein da padroizkoa? Padroizko eskerrekoa. Eskerretakoa, hau zen?
Bai, Beitu, eta nik esango nuke bestea dala. Baina, klaro, segaitik pentsatzen duzu dela hori ba? Ze hori deko hasi gehiago, bueno, Hasi itxura, gehiago, forma, emoten forma dutzu. itxura. Hone bizinetetik nitzako hau dola Gernikekoa. Zer gaitik? Ba, la forma. Hau pentsatzen dut Gernikakoa formakagatik, baina ez dakit. Eta padron motxa dagoela, baina. Baina, puntadune da Gernikakoa? Puntadunek dira Gernikakoa? Bai. Puntaduna, ez da? Hola. Eta hau padroizkoa? Hola, hanbeste itxura Bai, batekona, bai, ez? bai. Eko piperra honen estiluko da, honen antzeruzko, buixileke. Nik izango nabe honek diela Gernikekoak. Tamainoa gaitzik. Ez dakit, Baina... Anipe, bai. Tia, honek ondo segitzen dugu, No? Bau, bai, hori. A ber, honek. Tia, baina, no sé, Ba, ez dakit duda dekote, igual honek dira Gernikoak. Honek, hain... Nik honek izango neban, luzenkak- luzen gehiago dekielako, Nire bai, eta Honek ez hain dakizu. formie... No. Bale, uste dugu honek Hori dira dela Gernikekoak. Honek esan honeke bai. Urte asko dara baserrezen da igertzen dut, ensegida. Betxo. Holanda zuri. A ber, bion artean, uste dut, hau Gernikakoa dela, eta hauek, padroiakoek. Hor nabil, dudan nabil, Bertoko konek, eta hau, nik ez dut hartzen usainik oneri, eta oneri, a ber. Nizako usain gehioko iken dabe bertokuk. Izango neko hau xen, ezkerra. Ekustezu? Ai, guzarrakara. Bai, Gernika. Padroan berek esan dauena, asmatu dau. Etxan esan dugu hortua, eta gainera gara, etortzen gara Gernikara bereziki, barazkien bile Galdakotik. Osea, pues de militantea beba gara alako gauzatan. Baina, aldrebesa. Gernikakoek hauek eta padroikoek hauek. Gernika eta padron. Azarte do, amen dau. ¡Ah, mierda, tío! Fallo. Padron, ba ez da ba. Ba behitu ba. Joseba, Gernikeko piperra jan bidie, Jan, Gernikeko piperra. Bai, Gernikako piperrai eman inbiartzaio eta ez gutxi sasoian, ezta? Hauen daude gainea fin-finak, gainea aurrenengo gateatzen dianean, bueno, hor garbi ikusi da, ezta? Padroikoa da pixkat pikillo antzeago ez, esango genuen, baina bai pixkat xabaltxio eta puntan bukatzen da, ilunago izatea, eta hau da, azala fino da kare bai, geho jateakoan da hau beti gozua, inoiz ez du pikatzen honek. Padroizkoa, sorteo. Tarteka. Zart, eta hau da azkenengo aldian, guandik eta gehiago, ezta? Bueno, ala jaina, Gernikako piperra jan, nahi aina. Bueno, lagunak, gurian garraituko dugu. Hementxe, behitu tomate zeitxura hartu digun. Eta tomatia ingotena dastatu. Guain, tomatia hangoa, bisilla. Zer? Hemen, bez, bixi-bixilla da. Honei bota berko zitaion gatza eta azukre pixkat. Botatzen zaio askotan tomatiei. Baina gu gaur gozotasuna emango dio tipulakin. Gozo naturala. Orduan, ingo deuna da. Pixka gehiago utzi hemen murrizten, eta gero bukara motako jau. Tostatutako almendrak, eta baita ere tipula. Eta hemen inberduna, jarri hemen olilua, pasako dugu jaskoa tempuratikan prejitu, patatak bai prejitu, eta gauza asko ez dakatiteko, baina ingo jasuna da, gu piperrak prejitzen duenean beti zulatu ditugu. Ez lertzeko. Orduan zulatzen jun. Ondo. Nigola seitezio, datu bihatza, Abietzekin. eta pusketa batin. Hora ez du lertzen, oliotan da gaunean, bale? Ondo. Bueno, eta ni ingotena da, hemen dipasa oliaskua eta prejitzen jarri. Ez detena inberda, olio fuerte gehiagarri, bestela, sala erreko zaigu eta barruan ez da iritsiko. Oliasko parrilan bezala, bere ikutu hemen bertzaio. Bueno, eta Marciso, zeba ez daude Gipuzkoan hainbeste oliasko erretegi, adibidez, Bizkaian oso famatuak dira. Bai, Bizkaian asko zeude, asko, eta hemen, etzeo kotxureikan, ni uste, hemen sagardotegi aldea fozala eta sagardotegi menuakin eta Bizkaia aldean, beste menu bat zetik azkenian, tankerako ditu. Antzeko zerbaidek, ez da? Bai, handek menua oleskua zerbezakin, hemen txuleta zagardoakin. Diferente dituk, baino
lan iteko ere igualtzuk, eta nik uzit hortikan... Hortikan zetorrekela historia, vale. bai. Eta orduan, funtzionamentua igual, eta garai baten zahardoteak hasituan, berta jendia janariak injutegoan, no? Nola guan hasiera, bai? Bai, hemen zahardoteik ituan jendia norbea janaria hartzezin, jutegoan zahardotegira, eta han zahardua daztatuz, batzuk erosi ingo ziren, eta beste batzuk bakarrikan, zahardua pagatu, ordainduko ziren, eta bazkaria bertan egin. Eta Bizkaia aldian berriz, jendia juteuban, zerbezera deitzen dian horiek danak dituko baserrik edo aparte dauden etxiak. Bai. Nun lur eremu bat zaukaten, jendia juteituan area, beren tortillakin eta beren bazkariakin. Osa, histori berdin, esate batako, no? Eta jartze ziren edaria. Edaria jartze ziren, vale. Oie, harri, zango gaur egun, baina gaur egun jendia jana egin da, emate gustatzako ematia, ez da? Bai. Pentsazak, etxerako inde, ematen dilek eta... Orduan area etorrita nola ez da? Bai. Ai, ama. Bueno, eta, ere bai, zu potxoken elkartean zuzendari zea, o zeo zebakazu kargun bat hor bertan, ez da? Bai, horri biltzea txuk urte pilo bat ja, bertako arrazak berreskuratzen, eta aurrera ateatzen alde honezela, bai. Eta hor beti eukiezu ere bai, baserrik tarrazea zu, baserriko grina hori eukiezu beti? Beti animali tarten ibilizea? Beti. Beti. Ze animali euki izan dituzu? Lehenoko baserri bezala, danetik pixkat, edo... Ez, baserritikan sekulez nagaitu, baina bai, nire bizi bidia izan du dituk zaldik. Zaldiak, bai. Zaldik mundu nibilinak beti, bai. Vale, eta geho, zergatik noletan nintzen nun salto potxokak? Beti hasieratik bai potxokakin ibili izan zeate? O noiz izan da urratza? Noiz hartu du potxokak auge hau? Gu hasi ginoan, ni hasi nitzanean 2000 urtian edo hola izan duan, orduntxe hai ginoan potxoka berreskuratzen, oso gutxi zitxon, eta ordu ezkeoz, zaldik, azpizaldik edo monturako zaldik, eta potxokekin. Vale. Eta esan dezun bezala potxokak 2000 urtean animali bat peligron zehola zala, nola zeon situazioa eta nola gaude goantxe, nola dijo hau aurraka? Aurra pauso indeu, atzeak aiga batutan, ze gehiago biharko ala pentsatzen den, nola da panorama? Asko hobetu diu, ni hasi nitzanean, lehendikan hasi jo, 1985 edo 16 urtean usteita zizial hemen Gipuzkoan, ni 2000 urtean hola erantzin ninoan, orduan animali asko zitxaon, oraindikan bate kalifikatu gabe, menditan baituan batzuk, baina... Osa, pedigri gabe, esatu kalifikatu gabe, ez da? Zitxoden batzuk nahaztuk ere bai, eta... Baina oso gutxi zitxon, orain dikan galtzorintzedok, edo galtzeko arriskun, baino lan asko iten nahi dek, bai Gipuzkoan, bai Bizkaian, bai Alaban, bai Nafarroan ere. Eta... Noiz ikusten da animali bat ez da hola galtzorian? Bueno, biharrizkik bi gauz bat, buru kopurua, eta genetikoki diversidadia izatea. Zatik, ez tek berdina, animali asko zerek, baina denak linea berdinekoa ditu, orduan ez daukakor variabilidadeikan, eta biharrizkik oibilak ere seguru daudenean orduan azten dek arriskutikan kanpo. Eta hor gertu gaude, o guain iristen nahi geha, o noizko pentsatzen da ja arriskutik kanpo dengo ala potxoka? Bueno, nik ez diuzte arriskutikan, atera egingo dek arriskutik kanpo, baina pentsatu gehienak arraza hauek beren funtsezko erabilera galdu bat zaukatek. Garai batian potxokak erabiltzen dituan baserri laneako, edo mehatzetegitan... Baserri lanetan, astolanak itezian bezala, Bai. Eta gero nola zaldi txikila zan eta proposa esan dezun bezala mehategitako hor asko ibilizane bai, ez da? Bai hor, eta gero urte askotan etortzeituan Valentzitikan jendia bila naranja tegitan nola txikik zian eta arbolazpitikan ibiltze zituen naranjak biltzeko. Hemen maztitan da ibiliko zituan bere garaian pentsatiat, ez da? Bai, eta gero traktoriak etorri dira, eta baina guen bakit ipikako eta beste bide bat zabaltzen aizaiola, bai, ez da? Bai, hasi zaiok pixkanaka, aigaituk aurrena egin genduna dek errekuperatu volumena, eta orain, ja aigaituk pixka bat selekzio batzuk egiten kiroleako. Eta bilatzen animalik aproposenak dianak kiroleako, umeentzako,
ipikan ibiltzeko. Vale, eta gaina tamainua dala ez da ume bat jutela ipika batea, eta ez du sekulako zaldia ondia, eta erdibideko bat, eta zen muz konportatzen ja saltok iten, eta ipiketako gauzak iten, eta... Oso ondo, egia esan, aurreneko esperientzia deuna, bueno, oso ondo ziestik, lanian ondo dituk, potxokadek animali bat, bueno, bere sensibilidade handia dik, eta lanian ondo azte baldima da berakin, sekulako laguna daukak. Vale. Sekulako. Gio, de potxoka saldia bezala, baina hau dago ponin barruan sartuta, ez da? Kontatu jendei pixka zeratik poni zeratik, saldia zeratik zer dan zer. Zaldik neurtzen dituk, lurretikan gurutzea. Gurutzia Gruzeta honea deitzean, ez da? Lepazpiko... Oide, gorden ezur hori. Vale. Metro bat eta berrogeita emeretzitikan, berrogeita amarretikan behera den guztia ponirek. Bat berrogeita amar. Bat berrogeita amarretik bera, ponila. Ja ponila dek. Eta potxoka zen nun ibiltzen da. Eta potxokan neurria dituk bat 15-etikan, bat 30 arte. Bat 15-etik, bat 30 arte, bale? Oide. Hortzaudek, potxoka ezberdinak, potxoka A, potxoka B, eta C, eta oidek tamainan araberan. Metro eta 15-etikan bera dek A, 30 arte dek B, 30 arte dek C, eta 40 arte D. Ona. Eta hor dana kalifikatu haituk, ozenen balioi gehiago, ozerren bila zoazte gehiago, ozen lortu nahi da hor? Ez, bueno, aterako dituk, potxokatan aterako dituk gehienak poni B eta poni C. Metro 30 ingurun da bilelako batzuk pasein goitu 30-etikan, beste batzuk 30 bera gehatu ditu. Gero ikaragarria, nik entzun diate bai, zaldiak askotan zu esan dezun bezala, igual konsanginea berdinakin, o arrasa bat aidia lortzen linea bat, eta potxoka erabiltzen duela berriro lehenoko arraseta joteko, osea, pizka... Rustizidadia irabazteko. Hoidekitza, ez da? Rustizidadia irabazteko. Zeatik handek, zaldi bat beti mendilan bizi izan dana asko, ez da? Hoidek, eta guk ere berreskuratzen nahi gehanean saiatzen gatuk ez bakarrikan ipikako lana ikia, baizik batzuk ipikako jundika zela, baina beste batzuk mendigarbitzeko edo rustizidadian bizi deitzela, izateatikan baridade hori. Ipiketan lana eukiko gode, baina gaur egun Euskal Herrinen mendigarbitzen lana eukiko du, ez da? Biarra bak abortako hori bai, ez da? Bakit ibiltzen diala asoziaziotikan, potxokak lekuta bialtzen mendigarbitzeko, ez da? Izatikan, eiken ditek larriak hobetu iken dizkilek asko. Galduta dauden larriak potxokak garbitutakoan o jandakoan atzetikan etortzen dan belarra beste animali batzuk aprotxatu indizki, bai ardik, bai behiak, orduan potxoka askotan erabiltzen dek hortako ere. Egia esan animali ni bazka baten bat eta animali bat oso agradezituan, nik garbitzeko hartu nitun eta maiten minduta nago, egia esan. Zoragarria dira, eta hori, ze naturala dian da ze ondo erditzen duen behaiek, lasai, perratzeko ere hankak eta behaiek nola askasalak askatu eta txukuntzen dian bakarrikan, nire iruditzen zait animali bat, beti ukidukuk ardik, hauntzak, behiak, eta beti erditzen kristuak, beti azaleko giztu hoiak, eta kizeta, potxoka da oso rustikua, Potxoka indik... Euskera bezala, gu bezala. Naturak selezionatu dik, eta natura selezionatzen duna, arek bekasa mantentzen dik bere burua. Alaxe dek. Bueno, eta hemen txeingo deuna da, behitu. Gure tomate berezi hau, listo dakau. Piperrak ebai, oilaskoare bai, eta patatak ebai. Jungo geana da, plateraratzea. Hemen ingo deuna da, goiaraka bat jarri. Erdin, tomate berezi honena. Eharra, armendole egin da. Vale, gio, albuan jarriko eskillo hemen. Hola, oilasko hau tempuran inda. Horrela, Gio, beste aldetikan. Patata, chips hauek gatza pixa botako zirot. Xositos gaituk ibiliko, ez da? Oilasko gela, gatzei berri izate bola parrian, azal hori goxua gelditzeko eta. Eta beti izate oilaskoa parrian asko ite dugu baserrin da. No piparrian bakat gula ben ite dugu gehiena. Eta beti, gatza ondo bota, Arkumia da, ondo bota bihartzaile hor, ondo harrapatzeko barruaino zapore juteko. Bueno, eta hemen txingo deuna da behitu, hemen jarri hola lau bost piper alde batian. Beste lau bost piper beste aldian. Eta gure platera gaur oilasko, egalak, tempuran inda, tomate berezi horrekin eta patata berezi hauekin hemen txedakau.
Eta zu, jarraitu jendia egoxatzen zure oiazkotegian, jarraitu gure potxokak zaitzen, eta gomez jarraituko dugu kosinatzen. Ondo. Eskerrik asko, Narciso. Iri, soa. Agur, lagunak. Adio.